Ibai Alzaganaz, Mundiko EH Bilduko zinegotzie. Joan da abenduaren 22-en, 2022ko azken osoko bilkure eduki gendun eta ondoko gaiek landu gendu zen. Lehenengo eta behin, liberatutako karguen ordainsarien igoera bozkatu behar gendun, kasu honetan 1,5koa, urte honetako bigarrena da, lehenengoa 1,2ko igoera batekoa izen zen, eta oraingo honetan beste 1,5koa. Igoera honen ondorioz, alkatearen soldata 75.000 eurora helduko zen, alkate ordenak 67.000 eurotik gora lotuko ziren, eta oposizioko zinegotziarena 58.000 eurora helduko zen. Oraintsu kaleratutako Izparen txostenean ikusi ahal izan dugu zelan Mungiako alkateak 2021an 78.000 eurotik gora jaso zeuzen, hain zuzen be, soldataz aparteko bestelako kontzeptu batzungaitik be, ordainsari jasotzen dauzelako, kasu honetan antzinatasunagaz lotutakoak, beraz, aurreikusi aldugu 2022an 80.000 euroko langabe gaindituko dauela. Gure postura gai honetan oso argi izen da legegintzaldi hasieratik, ez dugu bat egiten ordainsarietarako ezarritako kopuruekaz, uste dugu gehiegizkoak direla eta egokitu behar direla. Horretarako legegintzaldi hasieran proposamen bat bideratu gendun, ez da aintzat hartu izen eta ondorioz ordutik bozkatu diren soldata igoera guztietan aurka bozkatu izen dugu eta bardin egin gendun honetan bai. Edozein kasuten aurka bozkatu zeben indar politiko bakarra izen ginen eta ondorioz proposamena onartu izen zen. Hurrengo puntu baten urte honetako 14. kreditu aldaketa bozkatu behar zen, kasu honetan 1.800.000 euro ingurukoa eta bertan 3 kontzeptu agertzen ziren. Alde batetik, 1.250.000 euro Bilbainako gatazkatik eratorritako beste sententzi bateri aurre egin ahal izeteko. Bere momentuen lehenengo sententziei aurre egiteko lehenengo ordainketa egin zen, baina orain hurrengo urteetako erreklamazioak lotutako sententziek urteetan joango dire, hau euretako bata eta olako gehiago egotea be aurre ikusten da. Beste alde batetik, 185.000 euro laldeko energia erreforma bat egiteko, energia eraginkortasune handitzeko obra baterako, eta azkenik 70.000 euro inguru Legardako gradetako obrari aurre egin ahal izeteko. Bilbainako sententziagaz lotutako ordainketagaz ulertzen dugu sententzia batek agintzen dauela eta ondorioz ordainketa hori egin beharra dauela, edozein kasutan guk ez dugunez bat egiten gai honegaz egindan kudeaketagaz, olako gastuei aurre egiteko proposatzen diren kreditu aldaketetan azten txinora jozen dugu eta holan egin gendun kasu honetan be, edozein kasuten puntue onartu egin zen. Hurrengo puntuen, indarrean dauen energia elektrikorako hornidurarako kontratuaren luzapen bat onartzea tokatzen zen, legegintzaldi hasieran Iberdrolagaz sinatu zen kontratu hau, 2 urterako kontratu esan, eta bertako baldintzetan jasotzen zen urtebeteko 2 luzapen egin zirela. Igez lehenengo luzapena egin zen, eta hau bigarren eta ondorioz azken luzapena izango zen. Guk igez egin gendun moduen, proposatzen gendun esan kontratu hau bertan bera iztea, kontratu etetea, esleipen barri bat egitea eta esleipen horren baldintzetan esartzea energia elektrikoaren hornidura horretan 100% jatorri berriztagarriko energia izango dela ziurtatzea. Gure proposamena esigez ezaurten ez da aintzat hartu izen eta puntue bere horretan bozkatu behar izen zen. Ondorioz gu abstenidu egin ginen, ulertzen duguleko energia elektrikoaren hornidura ezinbesteko kontu bat dela eta egin beharreko kontratazio bat dela, baina ez dugu bertan proposatzen diren irizpideak konparti duten, ondorioz ez gendun oztoporik jarri, baina ez dugu konpartitzen proposamena. Elkarrekin Podemosek aurka bozkatu zeuen eta ganerako indar politikoek alde bozkatu zerean, ondorioz puntu hau be onartu egin zen. Eta osoko bilkurako azken puntu modure, emakumeen kontrako eta LGTBIQA+ kolektiboko kideen kontrako indarkeria matxistaren aurrean erantzun protokoloaren eguneraketa bozkatzea tokatzen zen. Gu esan aurreko legegintzalditik ibili izan gara eguneraketa hau eskatzen, eta bertan parte hartu gure gendula esaten, proposamenak eginez, izen bere legegintzaldi honen hasieran guk geuk erantzun protokolo baten eredu oso bat helarazi guntzon gobernu taldeari,
Eta, denporak aurrera egin dau, gobernu taldeak jarraitu dau proposamen propio bat lantzen, eta hori da, oraingo honetan, aurkeztu jakune. Gu kritika egin dotzegu honeri, bi zentzutan, alde batetik, prozedurari, ez dalako gure iritzie aintzat hartu prozesuaren parte baten bez, eta ez dugu aukerarik eduki honetaz eztabaidatzeko. Eta beste alde batetik, edukiari dagokionez, badeko guzelako desadostasun batzuk. Puntu batzutan planteatzen danagaz, uste dugu urrun hau joateko aukerak badauzela, eta beste batzutan zuzenean ez gauzadoz. Edo zelan be, balioan jartzen dugu egindan ariketa, aurreko protokoloagaz agerikoak diren hobekuntzak planteatzen dire. Edo zein kasuten uste dugu gai hau tronkala dela, eta ezinbestekoa dela erabateko batasunetik aurre egitea, bai udal barruen zein udal kanpoko bestelako eragileekaz eta orokorrean gizarteagaz. Hori dela eta gure ikuspegi kritikoa da protokolo honekiko, baiezkoa emotea erabaki gendun. Baiezko kritiko bat, baiezkoa edozein kasuten bardin egin gendun indar politiko guztiek eta ondorioz puntue hau batez onartu izan zen.